Herriek eta pertsonek haien hizkuntza erabiltzeko duten eskubidea giza eskubidea da. Hizkuntzak aniztasunaren erakusgarri dira. Ez dago bestea baino hobea den hizkuntzarik. Espainiako estatua estatu eleanitza da. Biztanleen 45% bizi dira gaztelaniaz den berezko hizkuntzaren bat duten lurraldeetan, baina hizkuntza horiek gaztelaniaren aldean desberdintasun nabarmena jasaten dute. Erkidegoetako berezko hizkuntzaren ezagutza ez da beti derrigorrezkoa lan egiteko administrazio publikoan, justizian edota segurtasun indarren arloan. Langile publikoen trebatze aldarrikatzen dugu. Berezko hizkuntzen erabilera estatuaren webgune ofizialetan edota hizkuntza horien nazioarteko aitortza. Era berean, beharrezkoa da, estatuko gaztelaniaren legezko inposizioa bertan behera uztea ekonomia arloko arautegietan, produktuen etiketetan, zergen bilketan, isunetan, tasetan. Espainiako estatuak bete behar ditu berretxitako nazioarteko hitzarmenak, baita Europako Kontseiluaren gomendioak ere. Unea da alderdi guztiek aldarrikatu dezaten egungo hizkuntza bereizkeriaren amaiera. Espainiako gobernuak estatuko hizkuntza guztiei aitortu behar die egun gaztelaniari lotzen zaizkion eskubideak eta betebeharrak. Horregatik guztiagatik Euskalgintzaren Kontseiluak estatuko beste hainbat gizarte eragilerekin batera aldarrikapen horiek jaso ditu hizkuntza aniztasuna, askatasuna, berdintasuna eta demokrazia manifestuan, legez besteko proposamen bilakatu eta diputatuen kongresuan eztabaidatuko dena. Gizarte justua, benetan anitza eta demokratikoa bermatu nahi dugu.